saltzen duzun lehen soinekoa izugarria da. Pentsatzen duzu ezin duzula, eta halako batean guztiz kontrakoa. Norbaitek erosten dizu soinekoa edo bilduma eta dana aldatzen da, zure buruan konfiantza hartzen duzu. Ni garai hartan oso gaztetxo nintzen. Eta adin horrekin denok esaten gara oso zalantzatiak. Bilduma hartan nik dena jarri nuen, baina gero daukazu hor, bilduma aurrean eta zer egin horrekin, ez? Saldu behar dezu. Hiri jaialdi baten antzekoa izan zen. Denetari zegoen. Artea, musika, parkurra, skeitea, bestelako kirolak eta showroom batzuk zeuden. Orduan, fakultateko lagun batzuk eraman behar zituzten, beraiek egindako reziklajez egindako txaketa batzuk, oso originalak. Eta beraiek gonbidatu ninduten. Orduan, ara joan nintzen ni, nire 8 soinekoekin, nire lehen biziko bildumarekin, eta han jarri eta jendari asko gustatu zitzaion. Bai, eta hurbildu zitzaidan neska bat, eta esan zidan, zuk eskuz ala series egiten dituzu. Eta nik eta banatuko zidala, nahi eskero, eta orduan ni enintzen kapasa erantzuteko ere. Eta enion ez ere esan, telefonoa utzi zidan eta gero lasaiago, eta hobeto pentsatu nuelako, deitu nion berak egin zidan lehenengo enkargua. Lehengo bilduma hori egiteko bultzada ez zidan eman, neronek egin mainuen, baina bai nire buruan konfiantza edukitzeko eta aurrera jarraitzeko bultzada eman zidan. Hori ez da gutxi.